Eusko Legebiltzarreko hauteskundeetan, Tolosaldeko emaitzei dagokionean, EH Bildu izan da alderdi bozkatuena. 9.217 boto lortu ditu. Bigarren indarra EAJ izan da. 8.183 boto lortu ditu alderdi jeltzaleak. Bildu baino, 1.000 gutxiago. Tolosaldean, hirugarren indarra, Elkarrekin Podemos koalizioa izan da. 2.781 boto lortuta. Alderdi sozialistak, 1.146 boto lortuta, laugarren indarra izatea lortu du. Eskualdean, bosgarren indarra, Partidu Popularra da, 704 botorekin. 2012ko legebiltzarreko emaitzekin alderatuta, EH Bilduk 1.400 boto galdu ditu eskualdean. EAJak 56 boto irabazi ditu. PSEek duela lau urte lortu zituen, 2.200 botoen erdiak galdu ditu eskualdean. PPek ia 200 botoko galdera izan du. Eskualdeko herri gehienetan, EH Bildu koalizioa izan da bozkatuena. Ibarran, Amasabilagunan eta Zizurkilen besteak beste. EAJak lortu du boto kopuru handiena berriz, Tolosan, Albistorren eta Hernialden. Parte hartzeari dagokionean, Tolosaldean, bozkatzera joan zitezken herritarren 165 joan da botoa ematera. Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi ditu. Bigarren indar bozkatuena Euskal Herria Bildu izan da. Elkarrekin Podemos lehen aldiz sartu da legebiltzarrean hirugarren indarra izanik. Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak laugarren eta bosgarren postua lortu dute. Ciudadanosek aldiz ez du ordezkaritzarik lortu datorren legegintzaldirako. Beraz, honela geratu da eserlekuen banaketa. EAJak 29 lortu ditu, EH Bilduk 17. 11 Elkarrekin Podemosek eta 9 Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak. 2012ko datuekin alderatuta EAJak 2 eserleku gehiago lortu ditu. Euskal Herria Bilduk 4 galdu. Alderdi Sozialistak ere 7 galdu ditu eta PPek bakarra. 2012ko hauteskundetako datuak kontuan hartuko bagenitu, Egibarrek gidatutako zerrendak igoera txiki bat izan du Gipuzkoan. 113.978 bozetatik, 116.989 bozetara. Boto kopuru horrekin, 9 legebiltzarkide bidaliko ditu Joseba Egibarrek Gasteizera. Maialen Iriarte buru den Euskal Herria Bilduren hautagaitzak, 118.181 boto lortu ditu. Orain dela lau urte berriz, 114.460. Kasu honetan, 8 izango dira legebiltzarrera joango direnak. Pili Zabala buru duen Elkarrekin Podemos alderdiak 48.328 bozka jaso ditu, eta inkestek 5 parlamentari eman arren, 3 baino ez ditu lortu Gipuzkoan. PSEek izan du jaitsiera nabarmena, 40.262 boto besterik ez baititu lortu, guztira 3 parlamentari. PPren 24.622 bozkekin botoen galerak ez du eraginik izan legebiltzarkideen kopuruan, lehendik zituen 2 legebiltzarkideak mantendu baititu. Gipuzkoako herri nagusienei dagokienez, EAJak eta EH Bilduk historikoki izan dituzten gotorlekuak mantendu dituzte. EAJa lehen indarra Tolosan, Arrasaten, Donostian, Eibarren, Elgoibarren, Hondarribian, Irunen, Legazpin, Pasaian, Urretxun, Zarautzen edota Zumarragan izan da besteak beste. EH Bildu berriz Andoainen, Azpeitian, Bergaran, Errenterian, Hernanin, Lezon, Oiartzunen, Oñatin, Usurbilen edota Biabona Amasan besteak beste. Elkarrekin Podemosek eta Alderdi Popularrak ez dute lortu inon lehen indarra izatea, eta Alderdi Sozialistak herri bakar batean irabazi du. Lasarte horian, EAJarekin leia estuan. Hauteskunde hauetan, bozka matera deituta zauden herritarren 162,26% parte hartu du. Krisi garaian gaude, baina nik uste nola behin nabaritu iten da noiz zaude edo noiz da alderdiaren konpromisoa da herri honengan eta ez beste herritan gain. Azkenean gero baita ere zuk egiten balin badezu lana ilusiokin eta egiten dezun lana lan ondo eginda balin badago. Eta nolait baita ere azaldu egiten balin badezu herri honengan daukazula ia bidea hartuta eta demostratzen badezu bide hori onena dela eta ilusioekin joango da zarela eta herria batean ingo dela krisiontatik eta reforzatuagoa azkenean hori ere jende askertu dituzu eta konfidantza zure ban jartzen du.
emaitza orokorrak ikusita, Elkarrekin Podemos sartu da, beste indar indartxu bat sartu da, baina hala ere horren eragina aztu antzeman EAJ-ak. Nuen egon da gakoa? Nik uste dugu dala, hausnarketa bat, guk igual zakite inbarko dugu baita ere, baina gehien bat inbarko zutena izango zen, Bilduren aldetik, PSOEren aldetik nik uste gehien bat, zen nik uste botoak edo haien botoak hortik atea diela gehien bat, PSOEren jetxiera nabarmena da eta inbarko duten refleksioa hundi izan markoa, eta gero igual Bilduren aldetik botoz hilo dira, berreskuratu dute, zen nik uste lehenu abintzat Ekainan 26an eta bestetan eduki izan zuten jetxera gehien bat etzan izan jetxiz ez zelako, baizik jende intzuna zen gehien bat igual bozkatu Rajoyren aurka. Eta berreskuratu dute, baina hala ere 2012-en konparauta uste atzo 44.000 boto gutxiago dauzkatela, bueno, denak erreflexionatu inbarko du. Eta bueno, igual mendik aprotxatu dezakegu eskertzeko atzo boskatzea jontzan jendea eta bereziki igual gure egan konfidantza jarri zuen jendeari. Eskualde mailan datuk ez dira bat ere txarrak, zan adibidez buruz izatez dut, baina hernialden albizturren irabazten dugu eta gero beste datuko lagainetik ikusita, Gaztelun, Belauntzan, Bilabonan bertan, Zitzurkilen, Beraztegin, igoa inditugu eta beste herrieta mantendu ingea eta bueno, gure eskualdea ez da bat ere erreza guretzat, baina bueno, nik uste dela ere aipatuko nukeena da, zen importanteena da, oso importantea guretzat bentsa da, nolabait berriro eskualde mailan eta Tolosan bertan baita ere indar abertzaleak izan diela irabazi dutenak eta nik uste dela nolabait gurentzat poza edukitzeko eta zoriontsuk eta egoteko, indar abertzaleak jarritzen dielako izaten nagusi. Atzoko mezak ikusita, EAJ-ak agintzeko, beste alderdi baten behar izan ezake, bera agerrik agindu ezake, horralde bat edo dago EH Bilduren proposamena, EAJ-arekin gobernuak osatzeko proposamen hori, beste dik alderdi sozialistarekin ere badaukazue hor beste ditun bat, bai udaletxeetan, aldundietan, zer egingo EAJ-ak? Imaginatzen nahi zein beharko dutena da beste harriatan egin da bezala proiektuak main gainean jarri, eta ikusikoa, hori lehen dakari gaur bertan jarri fijo jartzen dela lanen hortan eta hori ikusiko da. Bo oso positiboki baloratzitu emaitzak, ni uste emaitzak oso txukunak izan diela, batez ere hori ez, ze egoeratan datozten ez, jakinda Espainiako bi hauteskunde pasa direla, nahiko emaitza kaskarrak lortu ditugun, orduan, bueno, tendentzia hori ni uste buelta matea lortu zaiola. Garbien eukan ere 2012-ko emaitzak mantentzea oso zaila izango zala, azkenean alderdi berri bat ere sartzen zelako Podemos dana legebiltzarrean, orduan, bueno, horrere espero zen nolabait, eserleku batzuk ere dantzan egotean, ni uste emaitzak onak dirala, eta bueno, lanerako behintzat, oain tarte potente bat erikitzen dula lanerako, pixka eta hauteskunde bora jineronetatik kanpora, eta aukera horiek aprobetsatu behar ditugula. Nik uste baten bate galtzea espero genula, nik uste lehenengo indarretik AJ-tik nahiko gertu gehatu gara Gipuzkoan, bigarren indarrean asentatzen gerala EAE mailan, eta Gipuzkoan ere lehenengoarekiko tarte oso motxean, hori nik uste emaitza horiek positiboki baloratu behar ditugula. Aipatu gazu, Elkarrekin Podemos izan zitekeen bigarren postu hori lortzeko edo daztakit, kontraria ondiena, gertukoena behintzat, eta Elkarrekin Podemosi distantzia ondia ateratzea lortu ez dute. Homen, nik uste eta aukerak lehen aipatzen genitun, hasieran aipatzen genitun ez, emaitzari gabe aipatzen genitun koalizioak eta akordioak bizirik jarraitze dutela, ez, EAJ oso indartxu geratu da, baina bueno, Podemos ere hor dago eta bueno, badauka igual espero zitekena baino gutxiago, ez, nolabait, baina nik uste aukera horiek hor daudela, ez, bai erabakitzeko eskubidearen inguruan eta bai politika sozialen inguruan, akordio horiek egiteko aukera horiek ere zabalik daudela, ez, eta eskualdean bertan ere ikusi da, EH Bildu lehen indarra izan baldin bada ere, aukerak ere, Podemosek ere, boto desente atera ditula, ez? Eskualde begiratuta, EH Bildu izan da indar bozkatuena, 1000 botoko aldera atera dio EAJ-ari? Bai, ni uste lehenengo indarrari eta tarte batekin eutxi diogula, gaur ere berdinaz, azkenean alderdi berri bat sartzen denean, horre ajustatzen dira, eta ni uste horri eusteak ni uste importantea dela. Eta lehen
orokorrean egiten genuen balorazioan oso antzekoa, ez azkenean aukera ezberdinak daudela, erabakitzeko eskubidean inguruan eta arlo sozialen inguruan, ba, bueno, sekulako aukerak irikitzen zaizkigu lanerako. Orain gobernuan sartzeko bidean EAJ-ak aukeratu egin dezake, norekin dantzen dezake, norekin gobernatu nahi duen EH Bilduk hor proposamen bat egin dio, elkarrekin akordio bat egiteko edo, nola ikusten ez egoera? Ba bueno, nik uste eta aukera horiek irikita jarraitzen dutela, ez? Azkenean, ba bueno, majoria oso handi bat geratu da legebiltzarrean erabakitzeko eskubidearen alde, eta nik uste hori probestu beharko lukela EAJ-ak, zoritxarrez, iruditzen zait, ez duela bideo hori aukeratuko eta soerekin bere akordioa mantentzearen aldeko autua egingo duela, baina bueno, nik uste guk gure proposamen aurre egin genuen emaitzen aurretik eta emaitzen ondoren, ba, proposamen hortan berrestea besterik ez zaigula geratzen. Lehen da bizi esan, beti bezala inkestak diala, eta horretik inizis gara la fidografia behar ematen dian emaitza horiekin. Emaitza historikoa da, emaitza izugarria, baina beti bezala esaten dugun bezala, gu ez dugu nahiko honekin, gehiago nahi dugu, aurrera jarraitu nahi dugu gure proiektu aurrera ateratzeko. Orduan, badaukegu hor kontrajarritasun bat, emaitzak onak izan dialako eta horregatik ospatu egin dugu, emaitzak oso nahi dialako. Amerika eserleku izatea Eusko Legebiltzarren oso potentea da, justo aurkezten zean lehendabiziko aldian. Baina egia da, geuk beharrezkoa ikuste dugula indar gehiago izatea. Orduan, bueno, ba, geu lanean jarraituko dugu, gu bakigu zeintan gure apustua, gu gehiengo sozial berri bat eraiki nahi dugu eta horrek denbora behar du. Ba, adibidez, Tolosaldeko emaitzak azkenekoak ikusi nituen, Gipuzko mailan egia da gure espazioa sendotu egin dela, gu gara ezker independentistaren ezkerretiko alternatiba hori. Orduan, egia da, ba, geure posizioa indartzen dela, finkatzen dela, eta hasten dela bide bat, etenik ez duen bide bat, eta atzera pausurik emango ez duen bide bat. Tolosaldean ere, emaitza berdinak Gipuzkoan aldatuz, hirugarren indarra, eta bueno, EH Bilduk kriston emaitza onagatea ditu hemen Tolosaldean, lehenengo indarra gainera uste tarte handiakin, eta horrek argi uste du Tolosaldeak eskerretik nahi duela bide politikoa egin, orduan gu horrekin pozik eta lanerako prest. Ezkerko alderden artean nor nagusitzen zen edo bazogen lehia bat, EH Bilduk nagusitzen hartu duzuen aldean, ez altzen duten gehiago espero hor alde ezkerreko botoietatik? Zaila da esatea, ze azkenen ez zegoen zekin alderatuz. Egia da, hauteskunde orokorretan emaitza oso onak atera zirela, baina gu baganekien hauteskunde orokorrak eta hauteskunde autonomikoak ez desberdinak ziala. Baina ni uste emaitzak nahiz eta eskerretiken EH Bildu gailendu egin den, geu ez geari horrei begira. Geu ez geari EH Bildu baino boto gehiago dauzkegun edo EH Bildu baino boto gutxiago dauzkegun. Guari gea proiektu bat defendatzen eta argi daukegu EH Bildukin lanean egin dezakegula gai sozial askotan. Atzuko metzetatik ateraren mapa politiko ikusita, Iñigo Urkulluk aukeratu dezake, bakarri gobernatu, besteren batekin gobernatu, ze leku izan dezake mapa politiko horretan Elkarrekin Podemosek? Ni uste, geu ez degula geure burua saldu behar ezeren gatiken. PNV-ek aurrera atera nahi baditu, politika sozialak aurrera atera nahi ditu, biztanlearen eskubide sozialak babestu, bermatu, orduan geu ondoan izango gaitu. Lehenik eta behin emaitzak oso txarrak izan dira, hori begi biztan dago. Gure ustez, guain kongresuk egin beharko ditugu, galera konkretuki nun dago jakiteko, baino arrazoi bat izan daiteke ba, Podemosen irrupzioa. Bereiek 11 dute, guk 7 galdu, Bilduk 3 galdu ditu, PPek bat, hortxe daude 11 azkenen. Baina, bueno, guain refleksio bat egin beharko dugu, nun dagoen galera konkretuki ba, jakiteko, aztertzeko eta jendearen konfidentza, galdu dugun konfidentza, ba, berreskuratzeko. Ezkeren hori gure lan izan behar dago guindik arra. Espainian gobernoa sartzeko dagoen egoera berezi hori, zuen kanpainan egon diren gai ezberdinak, nor egon gaitik gakoa?
Ne bai, hor, azkenen, bai, ikusten dugu abstentzio handia egon dela, eta azkenen, ba, jendea nekatuta dago bozkatzera jotekon, hiru segian izan dira, eta hori, de bai, eta gero, Mariengo egoera, de bai, ba, gure, bueno, gure partez, ba, gako izan daiteke, de bai, gure gobernu formatzeko, eratzeko ezinezkotasuna, ba, hori jendeak nabaritzen du, eta hori, de bai, gure kontrako gakoa izan daiteke. Hemen de bai, ba, balorazio txarra egiten dugu, baina bueno, ikusten dugu Podemosen irrupzioa de bai Gipuzkoan oso altua izan dela, hiru lortu dituztelako, eta gaina hiru lortu eta guri bi kendu, hori de bai nabari ezaten da, baina bueno, azkenen berien irrupzioa gehien mini genduguna izan da. Tolosan, botoen kopura erdia jaitsi da? Boto kopura erdia bai, hori de bai gure artean balorartu beharko dugu, aste honetan bilera bat dakeu eta balorartu beharko dugu aber zer egin dugu gaizki eta zer hobetu dezakegun, baina gauzak hobetzeko daude hori nabaritzen da. Boto herrien erdia ba, galtzen badugu, ze gaizki o gauza asko gaizki egin ditugula nabaritzen da. Bese eri begira, lehenak ere gaito ja mendia izan da, ez dakit hor aldaketaren bat egon beharko luken. Hori, ja, urrengo hilabeten edo ustez kongresu bat egin modala, zer egiteko ba, aztertzeko eta hor, hor berriak izango ditugu, suposatzen. Zuen alderditik ehar eta begiratuta, emaitza orokorren begiratuta, EAJ izan da irabazle argia, irabazle nagusia, bai. Eta EAJak edozeinekin gobernatuta, edozein akordea eginda, gehiengo lortu dezake. Bai. Zuek izan zaitezkete bide lagun? Igual, bai, hori ja bereiek jakin barko dute, baina guk guztiekin hitz egiteko prest gaude, eta bueno, guztiekin hori esan nahi dute bai, ba, EAJakin hitz egiteko prest gaudela. Nola ikusten duzu, goera zein, zer gertatzen eko zenuke? Hombre, gure partetik, ba, eske guk de bai, Podemosekin eta Bildukin negoziatutakoa 37 ez dira iristen, AJ-arekin iristen da, eta hor, bueno, ikusi beharko dugu azkenen gure bai giltza pixka bat hor dakeula, gure eskutan, zer egiteko, baina hori bai, bereiek beratu beharko dute de bai. Honak ez dira botu galdu ditugulako. Beste gauza da, eta gen artean badago poza edo lasaitasun bat, oso kezkatuta geundelako, enkestan arabera, ba, zazpiraino jetxi gintuzten. Eta behatzi garrina, behatzi mantendu ditugu, bat galdu dugu. Eta horrekin, ba, kezka, geneukan kezka horrekin, ba, behatzi mantentzea pozgarria izan da. Politikan datuak hartu behar dira. Azterketa zuzenak egiteko nire ustez datuak hartu behar dira. Eta datuak ez dute engainatzen. Herriak esan du, eta hori da nagusi, eta herriak esan du, botu gutxillo ditugula. Botu gutxilloik galdu ditugunak egila da, hauteskunde hauetan, bi partaide gehiago izan direla, eta bi partaide bat behintzat oso indartsua, Podemosen kasuan, guri horrek ez digu gauza handirik zehatzen, afektatzen, baino zesek bai. Eta inxusen ikustut botu kopuruak kontutan hartzen baldin batugu, badirudi zeseri botat diotenak akaso gu gadutakoak direla. Egia da, Gipuzkun gehiagirik ez geha jetxi, 5.000 boto, ia 6.000 boto, ez. Ez dira gutxi, ez dira gutxi zeren, nik uste dut alderdi popularrak badugula irabazteko motiburik. Nik uste dut guk defenditzen dugun politika ez dala astakeri bat. Noski, beste asko oso desberdin pentsatzen dute, demokrazian eta gizartean horrela izatea gauza ona da. Sanoa da hori. Urkulluk behatzi botu behar ditu. Guk baditugu behatzi botu hiek. Eta gu gobernatzeko partidu bat geha. Ez geha partidu bat parlamentuan edo egoteko besterik gabe. Gobernatzeko aspiraziokin, nahiakin eta kapazitateakin geha gure alderdi. Hori ez da nigin mintatzen dutena, hor dago historia, Espainian gobernatu dugu 12 urteetan, emaitza onak izan ditugu 12 urte horietan. Orain gobernatzea tokatzen zaio hemen Urkulluri. Irabazi du itxuri gabe, beraz hori errekonozituen behar da, gobernatzeko ez guk, baina gobernatu egin behar dela herri bat, hori azkeneko urtean ikusi dugu zer den ez gobernatzea, eta hori kontutan hartuta guk
lehen hori ala ginen, baina orain arrazoi gehiokin, gobernatzea ze importantia den herritarrentzat. Beraz, Urkullu gobernatu egin behar du. Eta gure papera da gobernatzeko errestasunak behintzat jartzea edo oztopoak ez jarri behintzat. Baina guk gure baldintzak noski jarriko ditugu edo gure eskaerak eta gure prestakizuna nik uste dut hor agertu behar dugula. Irikita egon behar dugula, hitz egin behar dugula Eusko Jeltzaleekin eta bakoitzak bere proposamenak eta beren ideiak eta mailan gainean jarri behar dugu eta ilanoaino iristen gean. Zeren aldiz, baita ere Espainian ikusi dugu urte luze honetan ze gertatu den. Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak egin berri dira eta titular nagusia edo EAJ-aren garaipena izan da. Aurretik zuen ordezkaritza azte egin du, 29 eserleku lortu ditu, gora egin du. Horretan egoera hau. Hori da. Bai, datuetan fijatzea lema gara eta ikuspegi kualitatibo batetik esan genezake 13.000 botuzan hazi duela bere botoa eta gero bi eserleku gehiago lortu dituela 27. Eserlekutatiko egitea behiratzea pasadelako. Horren arrazoiak, egia da Urkulluren gobernuak azkeneko urteetan euskal politika gintzen oso zentro, zentralitate politikoa okupatu duela, ezta. Horrek albideratu dio, aldi batetik historikoki bere botoak izan direnak aseguratzea, hau da, EAJ-ak ez dauka inungo boto lurrunkortasuna esate zaionik, ezta. Hau da, bere botu emaileak oso fidelak dira. Eta ikusi genezake, hor, hauteskunde autonomiko guztietan horre biltzen dira, direla 400.000 boto horien inguruan. Eta horrez gain, zentralitate horrek ematen dion beste bigarren puntu garrantzitsua da, alderdi konstituzionalisten boto mobilizazio gaitasuna asko gutxitzen duela. Eta horrekin azaldu gaitezke, alderdi sozialistak eta Partido Popularrak izan dituzten emaitza oso apalak. Bilduk eratxe bildu, bigarren postua lortu du, azkeneko emaitzei begiratuta goraka lortu du, Espainiako hauteskundekin konparatuta, nahiz eta duela 4 urte, baina 4 eserleku gutxiago lortu dituen. Hori da, 4 eserleku gutxiago eta gutxi gora behera 40.000 boto gutxiago. Egia da, hauteskunden balorazioak egiten ditugunean, gure referentzia izaten direla azkeneko hauteskundeak eta baita hauteskunde kanpainan zehar lateratzen diren inkestak, ez da? Eta zentzu horretan egia da EH Bilduk nahiz eta objektiboki agian ezain hain emaitza honak lortu orain dela laburteko hauteskundekin konparatuta bai lortu duela nolabait ere beretzako mehatxu nagusia zen Podemosen godakara hori mugatzea. Gelditzen oposizioko lider bezala eta Podemos oso urrunean gelditzen zaio. Horregatik, egia da, balorazio positiboa egin lezakela EH Bilduk. Elkarrekin Podemos koalizioari dagokionean, egia da lehenengo aldiz aurkeztuta 11 ordezkaritza lortzea historikoa dela, baina inkestek gehiago ematen zioten, Espainiako hauteskundeetan asko zer emaitza hobea lortu zituen, zer gertatu zaio Elkarrekin Podemosi? Eske Espainiako hauteskundeetan Podemos lortu zuen boto kopurua izugarria izan zen, bai maila absolutuan eta bai portzentajean ere. Hauteskunde autonomiko hauetan egin da nolabait ere oso likidoa den boto bat egonkortu, ezta? Eta ikusi dugu benetan Euskal Herrian zer nolako indarra eduki lezaken Podemos bezalako alderdi batek. Nolabait ere konparatzuta azkenekoz hemen egin ziren udal eta foru hauteskundeetan pixkat goraka egin du, baina iruditzen zait oso referentzia hoki eduki genezakela Podemosa daukan indar erreal horretan. PSR daukionan, PPRI daukionan, bat ez da PSR-en porroza ipatu behar da, leko askotan botuen erdia galdu du Tolosan kasu, beste askotan IR-dia, PPK ere botuen galdu dut, ala ere mantendu egin da, hor bederatzi eserlekurekin, alderdi hauek galera izan dute. Bai hori da, eta boto asko galdu ditu alderdi sozialistak orain dela 4 urtekin konparatuta, baina oraindik eta gehiola galdu ditu orain dela 8 urtekin konparatuta.
gogoratu behar dugu 24 eserlekuz Euskal Herria 2009an Patxi Lopezen garaian alderdi sozialistak. Eta gaur egunan gelditu da 9 eserlekurekin eta kasi 200.000 boto gutxiagorekin. Egia da alderdi sozialistak eduki zezaken zentralitate politikoa galdu duela eta horrez gain Espainiako tirabida politikoak ez diote bat ere laguntzen eta gainera lehen aipatu dugun bezala EAJ horren zentratuta egotean eta nolabait ere bere gestioa azpimarratzerako garaian alderdi sozialistaren boto emaile tradizionala ez dago bat mobilizatuta ez duelako beharrik ikusten bere alderdia babesteko ez daukalako inungo mehatxu zuzenik. Eta PP-ri dagokionean, beraiek emaitza ontzat eman dute, baina hala ere eserleku bat galdu dute. Bai, egia esan, PP-ren inguruan azpimarratuko litzateken beste gauza da, hemengo hauteskundeetan eta hemengo errealitatean zentratu beharrean, hauteskunde Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde hauek hartu dituela, oso Espainiako tirabira politiko horretan, elementu bat gehiago bezala, ez diela behar bezalako protagonismoa eman, eta horrez zalantzari gabe kalte egin die emaitzetan. Parte hartzeari dagokionean, jende aztakit pixka nekatu egin den, erre egin den, parte hartze datu bezaini egin diote mesede? Parte hartze datuak kontuan eduki beharla azkeneko hiru hauteskunde autonomikoetan jaisten ari direla. Eta historikoki Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan jende gutxiagok ematen duela botoa hauteskunde Espainiako kortetarako hauteskundeetan baino. Kasu honetan, egoera hortatik eta abstentzio altu hortatik saridun atera dien alderdiak alderdi abertzaleak izan dira. Alde batetik, bai EAJ-ak eta bai Bilduk oso boto fidela daukatelako hauteskunde hauetan. Eta bestetik berriz, kaltetuenak nabarmen izan dira alderdi Espainia mailako alderdiak. Berezik alderdi sozialista, baina baita Podemos ere zergaitik beraien hauteslegoak ez duelako beharrik ikusi hauteskunde botoa emateko inolako mehatxurik edo ez zeukalako eta gainera ez dagoelako inolako nolabait tensio politikori momentu honetan, ez da. Eskualdeari begiratuta, Tolosaldeari begiratuta, EH Bildu lortu du botu kopuru gehiena, hala ere herri handienan Tolosan EAJ-ak irabazi du eta Podemos ere indartzu sartu da. Sorpresarik ez da. Hori da, azken finean, bai Tolosan eta bai eskualdean alderdia bertzalean hegemonia erabatekoa da, ez? Bi alderdien artean hor 1000 botoko diferentzia dago, eta Podemos bezalako alderdia oso atzeti begiratzen diote. Bai, egia esan azkeneko urteetako tendentzia egonkortu eginda eta horrez zer gutxi gehiago komentatzeko. Orain gobernu osatzeko garaia da, EAJ-ak dauka, gobernu osatzeko garaia horretan aginte makila edo, eta ez dakit, bitxia da, baina nahi duenarekin, edo alduenarekin, osatu ezake gobernua. Bai, hori da, Urkulluk eskua libra dauzka momentu honetan, nahi duenarekin gobernatzeko. Bi posibilitate horre ikusten dira, alde batetik udaletxe askotan eta foru aldundietan daukan alderdi sozialistarekin hitzarmen hori berritzea, eta kasu horretan gehien gozoa edukiko luke, eta gainera laburtetako egonkortasun oso bat. Baina bestetik, nolabait hitzarmen puntualak egiteko aukere badauka, izan ere kontuan eduki beharla, zenbakiak kontutan edukita, edozein alderdirekin, oza, laguntzaile batekin bakarrik gehien gozoa lortzen duela, ez da? Oza, horrek aukera eman diezaioke, segun ze lege onartu nahi duen, segun ze bide jorratu nahi duen, nolabait malgutasun bat edukitzeko, kasuan, Bilduren gana urbiltzeko edo Podemosen gana urbiltzeko. Ezkerreko alternatibat horrela ikizitxeken, Bildurekin, Podemosekin, Arri Sozialistarekin, zaila izan bat ez? Hori egia esan niko planteamendu birreala izan da, asierati, ze kontuan eduki behar da, lehenik eta behin, hautagai baten inguruan bildu behar dutela. Hiru alderdi horiek eta tradizio historikoa ikusita eta momentuko tentsio politikoa ikusita egia esan koalizio edo proposamen hori oso irreala izango litzateke ez da eta gainera inor gutxi jarri du EH Bildu garruneko momentutik deskartatu zuen izan ere kanpainan defenditu duen proposamena EAJ, Podemos eta Bilduren arteko nolabait koalizio handi bat izan da
eta Podemosek ere aipatu izan zuen orain dela hilabete batzuk, baina bueno, oso modu arinean eta serio hartu gabe. Beste aukera izan daiteke, eta bilduko dela eskin izion eskua EAJ-ari, gobernu asatzea bi alderdi nazionalista hundi horien artean posible da. Nik oso zail dagoela esango nuke. Egia da, bai EH Bilduk eta batez ere EH Bilduren boto emaileak oso ondo ikusten dutela balizko koalizio hori, hau da. Nolabait, abertzalen arteko hartu eman bat eta areio koalizio bat. Baina egia da EAJ-aren aldetik askoz ere aukera gehiago ematen dizkiola kasuan ba, adiskidea bilatzeak, ezta? Segun ze lege mota onartu nahi dituen. Eta bestaldetik egia da horrelako koalizio batek nolabait ere mehatxua suposatuko lukeela EAJ-aren zentralitate horrentzako batez ere alderdi konstituzionalistak eta Podemos bera aktibatu egingo lituzkeelako, ez da?